18 koronavirus kasu eta hildako bat baieztatu dituzte azken orduetan. Fitero bainuetxeak ateak itxiko ditu koronavirus duen adinekoentzako egoitza zentro gisa. Joan den apirilaren 6tik inguruko 7 herritatik etorritako 29 lagun hartu ditu. Nekazaritzako elikagaien sektoreak indartuta egin dio aurre koronavirusko krisiari errealitate sozialaren behatokiaren txosten baten arabera. Mugaz gaindiko espazioa mugikortasuna azkar malgutzeko eskatu dio Nafarroak estatuari. Dronen erabilera obra publikoen eraikuntza proiektuetara eramadu Nafarroak. Udala harremanetan jarri da Iruñan bakarka bizi diren 75 urtetik gorako 2800 zahar baino gehiagorekin konfinamentuak iraun duen 2 hilabete hauetan. Iruñako udalak ez du ekitaldirik antolatuko uztailaren 6tik 14. Datorren astelenean irekiko da helduek euskara ikasteko Zubiarte euskaltegi publikoan matrikula egiteko epea. 2020-2021 ikasturterako izen emateak ekainaren 1tik 19 bitarte egin ahal izango dira. Iker Bizentek 14 kana erdikoarekin errekorra lortu nahi du ekainaren 14an Nafarroarenan. Azken 24 ordutan, Nafarroan pertsona bat hilda koronavirusa jota, hartara orain 514 dira erregistratutako hildakoak. Gainerakoan epidemia hasizenetik 9.159 dira osasunbideak baieztatu dituen positiboak. Hoietatik 5.289 PCR frogan bitartez eta 3.860 antigorputzen testaren bitartez. Positibo aktiboei dagokionez 3.203 dira orain ofizialki zenbatutakoak aurreko egunean baino 121 gutxiago. Eritasuna gainditu dutenei dagokionez 5.452 hartu dute alta epidemiologikoa, hoietatik 181 azkeneko ordutan. Fiteroko bainuetxeak ateak itxi ditu. Joan den apirilaren 6tik inguru horretako 7 herritatik etorritako koronavirusa duten adinekoentzako egoitza zentro gisa. Atzo goizean zehar gelditzen ziren 4 pertsona eraman zituzten Gurutze Gorriko anbulantzietan beren egoitzetara. Aurreko egunetan PCR frogak eginak zizkieten denei. Nafarroko Erriberako adineko egoitzetako egoilarrendako 58 plaza egokitu zituen Nafarroko Gobernuko Eskubide Sozialetako departamentuak. Koronavirusan positibo emanikoak, baina ospitalizaziorik beharrez zituztenak egon dira guztira 29 lagun. Zintruenigo, Tutera, San Adrian, Tafalla, Fitero eta Fustinanakoak. Baltierrako Osasun Zentroko eta Reina Sofia ospitaleko 2 lagun ere bertan egon dira. Egoitza ixterakoan Olga Kuairan baliabide honen zuzendariak adierazi du esperientzia hunkigarria izan dela eta alden hobekien eramaten saiatu direla, familia handi baten modura, eta pozik agertu da pandemia pixkanaka kontrolatzen ari direlako eta ondorioz utzitako bizitza personalak berreskuratzen aldutelako. Fiteroko bainuetxeak egokitu zituzten 4 egunez, horretarako Zintruenigo eta Fiteroko udaleko langileak eta 2 herrietako bolondresek parte hartu zuten egokitze lanetan. Carmen Maeztu Eskubide Sozialetako kontseilaria udalen inplikazioa eta laguntza eskertu ditu. Hasierako momentutik erakutsitako prestutasuna batez ere eta egoerarekiko sentsibilitatea nabarmendu du. Gauza bera udaltzaingoak, foruzaingoak, Guardia Zibila eta hainbat bolondresek emandako laguntza eskertu ditu. Fiteroko bainuetxeko kudeatzailei esker beroenak eman dizkie Maeztu kontseilariak. Instalazioak debalde utzi dituzte eta erraztasun guztiak eman dituzte hasierako momentutik. Nekazaritzako elikagaien sektorean Nafarroko indartsuenetakoa indartuta atera ahal izango da koronavirusak sortutako egoeratik. Hala ondorioztatzen da Nafarroko Gobernuaren errealitate sozialaren behatokiak urteko lehen hiruhilekoari buruz egindako txostenetik. Zeinak aurkeztu dute prentsaurrekoan Mari Carmen Maeztu Eskubide Sozialetako kontseilariak eta Luis Campos errealitate sozialaren behatokiaren eta gizarte politiken plangintzaren eta ebaluazioaren zuzendari nagusiak.
Urteko lehen hiruhilekoko datu ekonomikoak aztertu ondoren behatokiak adierazi du nekazaritzako elikagaien industria eta lehen sektorea hazten ari direla. Alarma egoerak larriki eragin duen turismoa eta ostalaritza ez bezala. Hoien egoeraz gain Foru Erkidegoan garrantzi handikoa den automobilgintzaren sektoreari buruzko zalantzak ere izan behar dira gogoan eskaera gutxitu bai daiteke. Datu hoien arabera, langabeziak 7,7 egin du gora 2019ko azken hiruhilekoarekin alderatuz gero. Eta 4,1 gehiago hartzen den erreferentzia iazko lehen hiruhilekoa bada. Martxoaren 31an 35.061 langabe zeuden eta kopurua 40.452 igo zen apirilean. Langabezia batez ere 25 urtetik beherakoen multzoan eta Europar Batasunetik kanpokoenean hazi da 10,4 gehiago. Txostenak nabarmendu egiten du jarduera ekonomikoek era ezberdinetan evoluzionatu dutela dekretuak funtseskotzat joala ez. Hain zuzen ere eta aktibo mantendu direnekin alderaturik ez funtseskoak hibernazio aldian sartu dira kontratuei dagokionez txostenaren arabera. Arlo horretan urteko lehen 3 hilabetetan ere lan merkatuak dinamismoa galdu zuela detektatu zen. Kontratu kopurua 11,2 txikiago izan baitzen urtebete lehenagokoa baino. Kontratazioaren apaltze hori 6 eta 12 hilabete bitarteko aldi baterako kontratuen kasuen gertatu da gehien bat. Beherakada 29,9 izan da. Horrez gain lanaldi partzialeko kontratazioak ere 10,10 egin du behera. Osasun krisiaren lehen kolpeak gehien nabaritu dituzten kolektiboak gazteak, emakumeak, atzerritarrak, desgaitasuna dutenak eta 55 urtetik gorakoak izan dira. Halaber, errealitate sozialaren behatokiak egiaztatu du koronavirusagatik sorturiko egoera berrira egokitu direla enpleguak. Joera hori areagotu egin liteke heldu diren hilabetetan. Lan molde berriek telelanak esaterako indarra hartu dute eta era berean lan prozesuak gehiago digitalizatu dira. Enpresen barne malgutasun handitu da eta bestelako enpresa politikak eta lan ereduak agertu dira. Horrek guztiak hautatu beharra eragingo dio lan merkatuari, enplegurako aukera berriak sortzen alizanen ditu, enpresen lehiakortasuna handitzearen ondorioz. Baina lanpostuak galtzea eta daudenean erregulazioa ahultzea ere ekar lezake lan harremanen desegituratzeagatik. Koronavirusaren osasun krisia gainera zalantzan jarri ditu orain arte onartutako zenbait eredu, hala nola globalizazioa eta ekonomia batentzat estrategikoak diren elementuen ekoizpena kanpora ateratzea. Hala oso litekena da, funtseskotzat jotzen diren ekoizpen lerroak errekuperatu nahi izatea, horrek enplegua sortzea eragingo luke. Ana Ollo herritarrekiko harremanetarako kontseilariak Nafarroko mugaz gaindiko eremuaren inguruko mugikortasun murrizketak berehala malgutzeko eskatu dio Espainiako gobernuari, bai eta espazio hoiek eta haien ezaugarri propioak kontuan hartzearen garrantzia ere, deseskalatzearen inguruko araudia prestatzerakoan eta laguntzak banatzerakoan. Eskaera egin aurretik jakinarazitako informazioa aurkeztu da eta horren arabera, uztailera arte ez dago aurreikusita Europar Batasuneko herrialdeen arteko mugak irekitzea. Lurralde kohesiorako departamentua herri lanen eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez dronak erabiltzen hasi da obra publikoko prozesuetan. Teknologia horri esker eraikuntza faseen kontrola eta jarraipena egin ahal izango da eta horrez gain eraikuntza proiektuak erraixago prestatu eta errepide mapak egunera daitezke lanak amaitu ondoren. Obra publikoan dronak erabiltzearen funtzionalitateak testatzeko froga teknikoa egin zuten Eunateko errimitaren inguruetan eta ondoren hegaldiak programatu dituzte Karkarren eta San Adrianen, irudiak hartu eta herri hoietan biribilgune bana egokitzeko proiektuetarako beharrezko material kartografikoa prestatzeko. Beste hegaldi bat 121 B errepidean burutu da, Elizondoko udal mugartean, Foruzaingoren polizia etxera sartzeko bide berria eraikin nahi baita. Kartografia taleko buruak, Jorge Iribasek, positibotzat jotzen ditu azken asteetan egindako lehen frogak.
Maiatzean lehen hegaldiak Nafarroan burutu ditugu eta emaitzak onak izan dira. Dronei esker lurraren eta obren irudiak har daitezke. Orain arte lortutako zehaztasun berarekin edo handiagoarekin, baina kostu eta denbora gutxiagorekin. Teknologia honen bitartez lursailaren gaineko hegaldiak ordezka daitezke, hau da, aireontziak eta fotogrametriako enpresak kontratatu beharra zegoen orain arte eta aldi berean 3 dimentsioko eredu batzuk ordezka daitezke. Zutikako altxamenduekin egin zirenak. Inguruko irudirik gabe, nabarmendu du Iribasek. Dronak erabilita obrak egiten diren edo lan berriak hastea aurreikusita dagoen lursailean gainean hegan egin daiteke eta denbora laburrean lursailaren eredu digital bat egin, MDT 3 dimentsiotan. Akatsik eta deformaziorik gabeko ortoargazki batez gainera altxatutako zonaren bideo-sekuentziak egin daitezke. Material horietan oinarrituta berriz, telemetrieko teknikak eta volumenak kalkulatzekoak aplika daitezke hainbat funtzionalitatearekin. Abian jarri dugun lehen fasean obra egitea aurreikusita dagoen lursailen gaineko irudia burutzen dugu. Teknikariek eraikuntza proiektu egin zezaten. Ondoren lanak gauzatzerakoan dronei esker eraikuntzaren aurrerapenen segimendua egin ahal izango dugu. Proiektua amaitu eta gero berriz amaitutako proiektuaren aireko argazkiak lortu ahal izango ditugu eta Nafarroko mapa topografikoa eta errepiden mapak eguneratzeko beharrezko kartografia egin. Obra publikorako aplikatziaz gain dronak erabilita Nafarroko Gobernuko departamentuak era kartografikoko bestelako premiak hartatu ahal izango dituzte. Iruñeko udala harremanetan jarri da hirian bakarka bizi diren 75 urtetik gorako 2.800 persona baino gehiagorekin martxoaren 16tik maiatzaren 15 bitartean alarma egoeran konfinaturik emandako 2 hilabeteotan. Covidak eragindako osasun krisian zehar aparteko zeregina izan dute udalaren gizarte zerbitzuek izan ere, azken asteotan bakarrik bizi diren nagusiengana gerturatu dira, lehen mailako arreta unibertsala eta bereixe emateko. Xede izan dute isolamendu eta bakardade egoerak ekiditea, populaziori arretari gabe geratzea eragin dezaketelako. Persona horiek ez bai daude berez erantzun sozialeko ezin sistemaren pean. Hori horrela asmoak haiek zaintzia izan da, haien osasun egoeraz, interes agertuz, zituzten beharrak antzemanez eta abiatutako baliabideen berri emanez. 2.848 lagunekin egin zen harreman kontaktua eta hoien 82ak, 2.577 autonomoak ziren edo familiaren laguntza izan zuten. Hortaz, deia eskertu baina ez zuten inolako laguntzarik behar izan. 302ak, hau da 82 personak adierazi zuten alarma egoeran bakarturik egotea zaila zela haientzat, eta dei horietan bertan jaso zuten laguntza psikologikoa, beste baliabideren batera bideratu gabe. 102ak laguntza eskatu zuten. 77 lagunek eskatu zuten laguntza eta gehienei 34 harremanetan jarri zitzaien alarma egoeran zehar sortu diren herri laguntza sareekin. Horrez gain 21 lagun kasuan kasuko auzo unitatetara bideratu zituzten askotariko baliabidei buruzko konsultetarako eta beste 15 arreta psikologikoko zerbitzuetara. Psikologoen elkargoak edo itxaropenaren telefonoak eskaintzen dituztenetara adibidez. Azkenik 7 persona diarekin harremanetan jarri zituzten, laguntza jaso zezaten erosketa egiteko edo botikak eskuratzeko, eta persona bati adinakoendako jantoki baterako sarrera izapidea kudeatu zioten. Gainerakoak, hau da, 106 persona, arreta jasotzen ari ziren dagoeneko, zela kontratotako langileen partetik zela bizilagunen aldetik. Auzo unitateen arabera sailkatuta Arrotxapeokotik eta Aldezarrekotik egin ziren dei gehien 626 eta 489 urren ezurren ondoren, Donibaneko auzo unitatetik 372 dei egin ziren, Iturramakotik 263, Zabalgunekotik 263 eta Ermitagainakotik 254.
Dexente urrunago daude beste auzo hauetan deitutakoen kopuruak, Txantrean 184, Etxabakoitzen 74, Mendillorrin 58 eta Milagrosan 25. Sanferminak bertan bera geratuko zirela iragarri ondoren eta programazio alternatibo batean lanean zela esan ondoren, azkenean Iruñeko udalak Sanferminetako mahaiko kidei jakinarazi zien ez duela ekitaldirik antolatuko uztailaren 6tik 14 bitartean eta kalera irtetera bultzatzen duen jarduerarik ere ez dela onartuko. Pilaketak izateko arriskuagatik eta edukiera kontrolatzeko ezintasunagatik. Enrique Maia alkateak herritarren eta kolektiboen erantzunkizuna eskatu zuen pandemia kontrolatzeko neurriek arriskuan jartzen dituzten jarrerak saihesteko. Hala ere ez du aztertu Sanferminetako mahaiak beste bilera bat egin alizatea, egoera aztertzeko eta murrizketek indarrean jarraitzen duten ikusteko, Peinen Federazioak egindako eskaera baten ondotik. Bilera telematikoa izan zen eta 54 kide bertaratu ziren tartean udal ordezkariak eta Sanferminetako mahaia osatzen duten kolektibo erakunde naiz elkartetako ordezkariak. Bilguran argi geratu zen kalean ez dela musikarik egongo Sanferminetako egunetan, ez da hamaiketako edo bazkaririk bide publikoan ere. Maria García Barberena kulturako zinegotziak aitortu zuen udalak egun horietarako arresien jaialdiaren antzeko formatoa izango duen kultura programazio bat egiteko asmoa duela, baina ez zen oso ziur agertu aurrera egin hala izatearen inguruan. Imanol Azkona Peinen Federazioko lehendakaria Peinen eta elkarteen lokalekin zer gertatuko den galdetu zuen. Eta uztailaren 6 baino lehen, beste bilera bat deitzeko aukera mahaian gaineratu zuen. Hiriaren egoera aztertzeko, udak onartu egin zuen. Halaber, zezenketetan aurkako mugimenduko ordezkari batek Iruñeko jaiei buruzko hausnarketa eskatu zuen. Uharte herrian kokaturi dagoen Zubiarte euskaltegi publikoak 2020-2021 ikasturterako antolatutako euskara ikastaroetan izen emateko lehenengo epea ekainaren 1tik 19 izanen da. Euskaltegiak maila guztiak eskaintzen ditu A1, A2, B1, B2 eta C1. Ega eta C1 mailako azterketak prestatzeko ikastaro berexeak ditu. Ikastaro presentzialak goiz arratsalde eta gaueko ordutegietan dira. Txandaka joateko aukera dute ikasleek. Ikasprozesua autoikaskuntzan egiteko modalitateare badago maila guztietan. Halaber, ikastaro trinkoak eta mintzamena lantzeko berariazko ikastaroa B2 mailan, hainbat kanpo taldere baditu. Euskaltegiak aurten eskaintza zabaldu du eta ohikoak diren ikastaroez gain 2 ikastaro berri eskainiko ditu. Modalitate mistoa EGA C1 mailan, klase presentzialak eta ikasgela virtualean eta C1 mailan 4 orduko ikastaroa hasteko egun bakar batean. Unibertsitatekoak ez diren irakasleek ikastaro hauek egin ahalko dituzte eskola ordutegitik kanpo eta dohainik hezkuntza departamentuko prestakuntza planaren parte baitira. Oro har, saioak aurrez aurrekoak izanen dira, baina osasun egoeraren arabera, edota beharrezkoa bada etxetik bertatik egiteko aukera izanen dute ikasleek ikasgela virtuala erabiliz. Beti ere segurtasun osoz. Informazio osoa Euskaltegiaren web orrian. Izen ematea online egingo da, modu presentzialean, egina izanez gero, 848 43 10 telefonoa deitu behar da, hitzordu eskatzeko edo Euskaltegiko postara idatzi. Iker Vicente Nafarroa eta Euskal Herriko aizkolari txapeldun eta munduko bigarrena denak, kana erdiko 54 ontzako 14 enbor 27 minutu eta 17 segundu baino gutxiagotan moztu nahi ditu. Modu honetan Donato Larretxeak 1985ean Donostian egindako marka hobetu nahi du. Ekainaren 14an eguerdiko 12tan Iruñeko Nafarro Arena aretoan izanen du hitzordua. Ekintza guztiz soziala izanen da, saiakera honen helburua koronavirusaren kontra lan egiten ari den Centro de Investigación Médica Aplicada CIMArentzako ahalik eta doaintza gehien lortzea da. Erronka gogorra dauka Otsagabiko kirolariak aintzinean, oraingoan beti animatzen eta bultzatzen ari den publikorik gabe egin beharko baitu oraingoan froga hau.